arratsaldeko gure gidoia, gure zuzeneko gidoia idazten, Koldo. Bergaran dago Izaskun Moiano gure lankidea, eta ea zer kontatzen digun, ea zer aurkitzen duen, nor aurkitzen duen. Izaskun, arratsaldeon, zer kontatu behar diguzu? Arratsaldeon berriz ere ekipo Bergaran jarraitzen dugu, eta eguraldia eskasa denez, beste zentro kultural batean esango dugu sartu garela, begira zer erakusten dizuedan. Musikariak ditugu, ikuste duzu guztiak, elegante, berde jantzita, eta dotore Baietz Marta, entzaiatzen ari dira gero guri kontzertu txiki bat. Hori da, kontzertu txiki bat eskiniko digutelako, baina badaukagu arrazoi berezi bat hemen egoteko, ze ikasle guzti hauek, Marije, konta eguzuzuk, norazo aztela izter? Bueno, goiaz Europako musikari gazten jaialdira, aurten Luxemburgon izango da, eta bihar ja bagoiaz. Bihar zoazte? Bihar gabian irtengo ga, eta autobusian lo, eta gero horrengo nian ja kontzertuak. Urduri gogotxu? Gogotxu, urduri bebai pixkatxo bat, baina bidaiaren gatik, baina gogotxu bat ez be, eta ilusioz. Marije, hauek guztiak ikasleak dira, nolatan tokatu zaizu ezuei Bergarako joatea txapelketa horretara? Bueno, aurten jaialdixan, COVID zala eta zierar baten COVID egoeran genden, eta orduan plaza mugatuak zeren, 60 plaza Euskal Herrirako. Orduan musika eskolen elkartiak erabaki zeban, danei o geixenei aukera emotearren, 6 talde osatzia, 10 taldiak, eta talde bakoitzak eukiko zeban, gai bat, batzuk izango ziren, konbo bat, dantza talde bat, ari talde bat, euskal kanta, eta bestia zen izokorratzen orain, momentu honetan, baina, 6 talde ezberdin. Orduan, aukeria zeukun, aurkezteko gure proposamena, eta gero, proposamen guztien artean ingozan sosketa bat. Eta guk aurkeztu ginoan 4 proposamen, gogua geneukalako joateko, eta 4 proposamen hortatik bat tokatu zitzaigun euskal musika, euskal kanta. Marije, ezagutuko ditugu musikariak pixka bat, ematen dira zu baimena beraiekin hitz egiteko, guazen, urbilduko gara hemen ikusten ditut bit mikrofonoarekin, nire baina zuek reportari lanetan ez, zuek abeslariak zarete, imaginatzen dut, arratsaldeon. Arratsaldeon. Laira eta Lia, ez da? Bai. Bueno, zer abestuko duzue? Euskal rock and rollin. Euskal rock and rollin, gaur baina bestela Luxemburgon? Badauzko abesti batzuk eurekin kantatzen ditugunak, baina bestela badauzke bi eurek bakarrik kantauko, joko dituztenak. Beraz, musika eskolan abestu egiten duzu, edo beste instrumenturen jotzen duzu aparte? Nik aparte joten du flautian. Kasu honetan tokatu zaizue abestia, ez da? Bai. Eitzen utziko zaituztegu geroko kontzerturako, eta mendiko kerrezpanago, txeloko irakaslea dugu, Maider, arratsaldeon. Bai. Ze moduz? Hemen dena prestatzen, biharko. Bihar bazoazte? Bai, gida. Bueno, egia esan ni berria naiz, musika eskolan, aurten hasi naiz. Eta Luxemburgora zoa? Bai, egia esan sorte handia aukidet. Marijek eskatu zian soka taldea priska prestatzeko, eta jaialdiarena esan zidanean, karo nola ez naizkungo prest. Bueno, zuek Luxemburgora zoazte, baina dagoeneko ja aurkezpen kontzertu bat eman duzu, okerrazpanago. Bai, gandean eman zuten. Bueno, egia esan naiz jagaslea eta hemen falta dana da Olai, berak joko du. Bat Olai. Eta beraz dagoenez, nahi tokatzea gaur egotea hemen. Zuri tokatzen zaizu ekipoa pixka bat manejatzea, ez? Oso ondo, zuzenari lanetan utziko zaitut, eta guazen pixka bat hemendik hurbilduko naiz, ez zuekin hitz egiteko gogoa ere badaukat, Beñat, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze moduz? Ondo. Bueno, zenbat urte zu biolina jotzen? 3-4 urtekin hasi banitzen, 10-11 edo beteko ditut. Nik beti entzun dut, musika eskolan beti izan didate, biolina, biolontxeloa, sokasko instrumentuak zailenak direla. Bueno, ez dakit, zailena ez dakit, erreza ez da. Erreza ez da? Ez. Zuri erronka gustatzen zaizkizu beraz? Bai. Bai, eta Luxemburgoelako gogotxu? Bai. Bai, urduritasunik ez da gogor? Bueno, oingoz ez. Oingoz ez. Piskat mentalizatu gabe zaudetelako agian, ez da? Hemen dit daukagu, Eider ere bai, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ze moduz? Ondo, ondo. Bai, zuk konta eguzu, Beñat bezala 10 urte daramatzazu musika eskolan? Ni pixka gehitxu hau, nik 13 edola. 13 edo, Eta ados zaudenik esandakoarekin zailena da biolina jotzea kasunetan? Zaila da, baina, rutina baten sartzen zanean txikitatik azkenian gustu hartzen dutazu eta ja plazerrakin.
errezo. Eider, lehendabiziko aldea da Bergaratik aterako zaretena zerbait jotzeko, kontzerturen bat eskaintzeko? Bueno, Bergaratik ez, baina gisa esan da Euskal Herritxi bai. Baita, bueno, behin egon ginen Valentzian bai orkestakin, baina hola Euskal Herritxiko Espainiatik bai, eta gisa esan da oso ilusionauta gari dana. Bai, ze espero duzu Luxemburgoko, bueno, ez dakit publiko edo entzuleen aldetik, nola reakzionatuko dute Euskal abestiak entzun ostean? Jo, ez dakit, gisa esan da nik uste dut kurioso izango dela, jendeak ezagutzeko beste musika estilo batzuk, eta nik uste dut guri ilusio itzen dozkula Euskal musika Luxemburgoraino eramatia, eta politxa izango dela. Bai. Okerrazpanago zuekin batera, badoaz Hernanikoak, Bilbotarrak, Oñatitarrak, ez dakit hauekin elkar ezagutzen duzuen? Gisa esan da ez, niko oinatiko batzuk ezagutzen ditut, baina bestela ez. Eta bueno, hori konpartitzia politxa izango da beste euskaldun batzukin. Agian hemendik ideia zoro bat botako dut, baina gero guztion artean kontzertu bat eskaini beharko duzu, Bai, jo, kriston talde izango ginen, así que bueno, igual irten leke zehoze. Bueno, zuek okerrazpanago zuek ere sortu duzuen 10 talde hau Luxemburgorako sortu duzue. Bai, jo, gisa esan dago txikitatik ezagutzen gaba musika eskolatik eta hola, beti ezagunak, baina hola talde bezala ontxe batu ga eskusa honekin, eta gisa esan dago oso pozik, ambientatxo daukogu eta pozik. Bai. Eta nola adostu duzue, abesti hau joko dugu, beste bat joko dugu, nola pentsatzen da guzti hori? Hori egisa esan da pixkat Marije eta Maiderren eskutik junda, eta pixkat danon artean erabakiaz, gero ben partitura prestauta proba ondoren, eta ben entzun da gero zela gelditzen da, beba izaten duzu jo, hau bai, hau ez, baina bueno, danon artean erabakiaz, repertorixo politxa gelditu jau. Eta bukatzen joateko gogoratzen duzue enteratu zinetenean Europara joango zinetela, edo nola izan zen momentu hori, ez dakit euforikoa, urduri, espero zenuten? Bai, jo, ni berezen itzan etorri bihar, eta nire izpa miren bai, eta miren izan zotzenian, jo, nik etxen zan, jo, ke guai, miren, aprobetxau esperientzia eta superpolitxa izango da. Eta gero ez dakizela, Marijek eskaini izoztan bebai, zenik lehen egoten izan sokataldian, eta eskaini izoztan, eta jo, nizenan, bueno, pentsauari ze kriston esperientzia izango da, asko ikasiko dugu, eta ez da bakarrik musika, ez? Konpartitzia lau egun honek beste herrialde baten, beste kultura batian, eta oso politxa eta berazgarri izango da, zeke, posi. Ze ondo, guk ez zaitu zego, Luxemburgon ikusiko, baina gogotxu gaude zuek entzuteko pixka bat, lagin txiki bat, eta, bueno, konexioa itzultzeko eskertuko nizueke zerbait jotzen baduzu, zerbait joko duzue? Bai, ze joko duzu? Euskal rock and roll. Euskal rock and roll. Bueno, Maialen, Xavier, eta hor zaudeten Marta, eta Koldo, eta hor zaudeten kuadrilla guztiarentzat, eta ikusentzule guztientzat, hemen dugu, Bergarako musika eskolatik zuzenean, Euskal Herri rock and roll. Izan gira Euskal Herri rock and rollin. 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 Erdudenin adizkidiekin engela bezala. Erdudenin adizkidiekin irtengela bezala. Erdudenin adizkidiekin irtengela bezala. Zea besti ederra den hau, Zea besti ederra den hau. Mila esker Bergarako musika eskolakoak. Eskerrik asko. Gu ere izan gintezke.